Kaixo egunon guztioi. Gaur Aristotelesen hilemorfismoa azalduko dizuet. Hau da, Aristotelesen errealitatearen teoria. Irudi honetan dauzkazue Platon gorriz jantzia eta Aristoteles urdinez. Atenaseko eskolaren irudi zentrala dela esan dezakegu. Ikusten duzuenez, Platon goruntz seinalatzen ari da, eta honekin Rafaelok adierazi nahi duena da Platonentzat errealitatea ideiak direla. Fijatu zaitezte berriz, Aristoteles, Platonen ikasleak, beruntz daramala eskua adieraziz bezala ez datorrela bat bere maisuarekin. Hemen irakurriko duzue, benetako ikaslea irakaslea gainditzen duena da. Hau Aristotelesen aipu bat da. Argi dago berak Platon gainditu zuela pentsatzen duela. Bueno, orain, hilemorfismoa azalduko dizuet, eta zuek izango zarete epaituko duzuenak Aristotelesek Platon gainditu zuen ala ez. Hasiko gara. Bere teoria garatzeko, Aristotelesek egin zuen lehenengo gauza, maisuaren ideien teoria kritikatzea izan zen. Hainbat arazo aurkitzen zituen ideien teorian Aristotelesek. Hasteko, ideien teoriak ez du aldaketa azaltzen. Zer esan nahi zuen Aristotelesek honekin? Platonen aburuz ideiak aldaezinak eta mugiezinak dira. Eta mundu fisikoa badakigu ideien kopia bat dela. Orduan, nola da posible ideiak mugiezinak eta aldaezinak badira mundu fisikoa etengabeko aldaketan eta mugimenduan egotea? Honek ez du zentzurik. Aldaketa hau azaltzeko, Aristotelesek bere teorian bi termino erabiliko ditu. Potentzia eta akto edo egintza. Potentzia, gaur egun asko erabiltzen den hitz bat da, eta askotan entzun ohi da, mutiko honek edo neskatila honek potentzial handia dauka, ez? Aristotelesen potentzia terminotik dator hori. Potentziak adierazten duena da gauza bat izan edo bihurtu aldena. Adibidez, hemen dituzue hasi batzuk, eta zuhaitz eder bat bihurtzeko ahalmena daukate. Eta hemen daukagu marmol bloke bat eskultore egokiaren eskutan, Michelangeloren David eskultura bilakatzeko ahalmena dauka. Haur jaio berri bat, astronauta bat bilakatzeko ahalmena dauka. Potentziala, gauza bat izateko edo bihurtzeko ahalmena. Egintzari dagokionez edo aktuari dagokionez, bestalde, gauza bat momentuan dena adierazten du. Naiz eta potentziala eduki edo zertan bihurtzeko, egintzak momentuan zer den gauza hori adierazten du. Adibidez, hasi hauek, hasiak dira egintzan. Eta marmol bloke bat da egintzan. Haur jaio berri bat, ikasten ez badu eta bar, ez da astronauta bihurtuko, egintzan daukaguna da haur jaio berria. Bale? Bueno, bigarren kritika ikustera goaz orain. Ze kritika egingo du Aristotelesek? Aristotelesek Platoni kritikatuko dio, ideia formak, hemen daukazue zaldiaren ideia formaren errepresentazio bat, mundu fisikoko objektu edo izakien esentziak dira. Horrela definitzen ditu Platonek. Mundu fisikoko objektu horietan, hemen ikusten dituzuen mundu fisikoko zaldi konkretuetan orduan, esentzia egon beharko litzateke. Zaldiak definitzen dituen zaldien parte importantena izanik, ez dauka zentzurik esentziak, ideiak mundu fisikotik kanpo egotea. Eta zen izango da Aristotelesen alternatiba? Aristotelesek esango duena da, Platon mundu fisikoa soilik existitzen da. Ez duzu sortu behar beste errealitate dimentsio bat. Aristotelesek Platon egingo dion hirugarren kritika kausalitatearena izango da. Aizu, Platon, esango du ikasleak. Ez duzu kausalitatea era osoan azaltzen. Zergatik esaten du hau Aristotelesek? Aristotelesen teorian, kausalitatea lau kausatan zehazten da. Hau da, Aristotelesen aburuz, errealitate guztiek, izaki bizidun guztiek eta izaki artifizial guztiek, lau kausak osatzen gaituzte.
Lehenengoa kausa materiala da, zerez eginak gauden. Begiratu adibidez, marmolesko zutabe hau. Zerez egina dago, arriskoa. Harriz, ez? Gu, izaki bizidunak zerez eginak gaude, haragiz, odolez, ezurrez, eta bar. Gauza formala da zelako forma daukan errealitate horrek. Formala da ze esentziak definitzen duen. Material hau edo zutabe hau definitzen duena da zutabe forma. Gure kasuan, zein da gauza formala? Gure arima. Zutabe formaren plano hemen ikusten duzu, ez da? Zutabe forma. Hirugarrena da kausa eraginkorra. Hori da nork sortu gaituen. Gauza artifizialen kasuan, adibidez zutabe honen kasuan, eskultorea da sortu duena zutabea, ez da? Eta gauza bizidunen edo izaki bizidunen kasuan, gu sortu gaituztenak gure gurasoak dira. Animalien kasuan ere haien gurasoak, bale? Eta kausa finala, azkenik da, zein den gure helburua. Adibidez, zutabe honen helburua, tenplo baten hormak sostengatzea izan daiteke. Eta tenploaren helburua izan daiteke Atenea jainkoa gurtzea. Edo Atenea jainkosaren ohorezko eraikina izatea, ezta? Zein da gizakion kausa finala? Zoriontsu izatea. Hori jakinik, zer esaten dio Aristotelesek Platoni? Platon, zure teoria imperfektua da, zergaitik. Kausa materiala azaltzen duzu. Gogoratzen baduzue, Timeon agertzen den demiurgoren mitoan, demiurgoak materia kaotiko bat erabiltzen du mundu fisikoa sortzeko. Mundu fisikoaren kausa materiala izango litzateke, materia kaotiko primigenio hori, ezta? Demiurgoak ere forma ematen dio materia kaotikoari. Ze forma? Ideien munduko ideia partikularrak hartzen ditu materia kaotikoari forma emateko. Orduan, mundu fisikoaren kausa formala ideiak izango ziren, eidos horiek, ezta? Grekeraz. Kausa eraginkorra? Nork egiten du, nork sortzen du mundu fisikoa? Demiurgoak. Baina, kausa eraginkorra soilik azaltzen du era partzial batean, munduaren sorrerari dagokionez. Azaldu gabe gelditzen da mundu fisikoko izakiek kausa eraginkorrak zeintzuk diren. Eta, bestalde, Platonek ez du aipatu ere egiten kausa final edo helburuzkoa. Horregatik esaten du Aristotelesek, Platonen teoria, ideien teoria, ez dela osoa, kausalitatea ez du behar bezala azaltzen. Laugarren kritika, Aristotelesek egingo diona Platonen teoriari oso famatua da, eta deitzen da hirugarren gizakiaren argudioa. Zer kritikatzen du hemen? Hemen irudikatuak Juan, Pedro, eta imagina ezazue hemen daukazuela Michael Jordan. Zergatik sortzen du Platonek ideien teoria? Mundu fisikoko izaki desberdinek daukaten antzekotasuna azaltzeko. Hau da, Juan, Pedro eta Michael Jordan. Zergatik denei deitzen diegu gizaki, gizon, esaten du Platonek. Juan, Pedro eta Michael Jordan gizakiaren ideiaren kopiak direlako. Orduan, Juan, Pedro eta Michael Jordanen antzekotasunak azaltzeko, sortzen du beste realitate maila bat. Orduan, Aristotelesek esango dio. Mundu fisikoko izakien arteko antzekotasunak azaltzeko, sortzen duzu errealitate maila berria. Orduan, errealitate maila berri hori eta mundu fisikoko gauzen artean dagoen antzekotasuna azaltzeko, sortu beharko duzu hirugarren errealitate maila bat. Ze antzekotasunak azaltzeko egin duzuna izan da errealitate maila berria sortu. Eta aldi berean, errealitate maila berri hori sortzen baduzu, gizakiaren hirugarren ideia, gizakiaren ideia berri hau eta gizakiaren ideiaren arteko antzekotasuna azaltzeko, beste errealitate maila bat sortu beharko duzu. Eta horrela, infinitoraino. Eta honek ez du inolako zentzurik. Beraz, errealitate maila bakarra existitzen da, mundu sentikorra edo mundu fisikoa deritzona. Eta azkenik,
egiten duen azkenengo kritika Platonen teoriari Aristotelesek ondokoa da. Platon, zure ideien munduan, ideia forma guztiak dira positiboak. Hau da, ongia, edertasuna, justizia, egia, existitu egiten dira. Baina eta gaizkia, itsusia, injustizia eta gezurra, ez aldira existitzen? Errealitate negatiborik ez dago? Mundu fisikoan argi dago baietz, orduan, zure ideien teoria ez da zuzena. Kritika guzti hauek egin eta gero, importantea da azpimarratzea Aristoteles ez dela suntsitze hutsean geratzen. Berak alternatiba bat planteatuko du, alternatiba eraikitzaile bat, eta horri hilemorfismoa deituko dio. Zer esaten digu hilemorfismoak? Hilemorfismoak esaten duena da, Platonen errealitatea, ideien mundua, ez dela benetako errealitatea. Platon idealista da, bai? Aristoteles berriz errealista esango du. Eta existitzen den gauza bakarra mundu fisikoko izakiak direla esango du. Hau da, Platonen esentziak mundu fisikoko gauzen barnean jarriko ditu. Orain ikusiko dugu. Existitzen den gauza bakarra Aristotelesentzat mundu fisikoko izaki edo izate individualak dira. Eta mundu fisikoko edo sentigarriko izaki individualei sustantzia deituko die. Konkretuki, sustantzia lehena. Berez, existitzen dena izango da sustantzia lehena. Honen adibideak uler dezazuen, sustantzia lehenaren adibideak izan daitezke Sokrates, sagar bat eta baloi bat. Sustantzia lehenak, esango du Aristotelesek, materia eta formaz eginda daude. Materia grekeraz ile da, eta forma grekeraz morfe. Hortik, Aristotelesen teoriaren izena. Ile morfismo. Materia eta formak sustantzia lehena osatuko dute. Bai? Sustantzia lehenaren materia zer da? Sustantzia lehen horiek individualak egiten dituen printzipioa. Hau da, sustantzia individual horiek desberdinak egiten dituen printzipioa. Adibidez, hartuko dugu plastilinazko elefante bat. Hori izan daiteke sustantzia lehen bat. Sustantzia artifiziala da, baina sustantzia lehen bat. Zer da bere materia? Argi dago. Plastilina blokeak, ezta? Eta zein da bere forma, bere esentzia definitzen duena? Zer egiten du plastilinazko elefante bat izatea? Plastilina horrek hartzen duen elefante forma. Bai? Hori izango da bere esentzia definitzen duena. Oso importantea da hemen adieraztea Aristotelesen aburuz materia eta forma ezin direla banatu. Elkarri lotuak daude sustantzia bat sortuz. Zer esan nahi dut honekin? Elefante hau puskatu egiten badugu mailu batekin, aplastatu egiten badugu, plastilina aplastatua eukitzerakoan bere forma galduko du. Orduan ja ez da izango plastilinazko elefantea. Edo kontrara, materia kentzen badiogu, kentzen dizkiogu begiak, hankak, trompa eta bar, forma bakarrik ezin daiteke existitu. Orduan, materia eta forma elkartze sustantzial bat osatzen dute. Zergatik esaten dut hau? Hau desberdina da Platonen teoriarekiko. Adibide bezala jarriko dizuet gizakiaren kasua. Hemen daukagu Sokrates. Vale? Sokrates materiaz eginda dago, bai? Haragiak, hezurrak, eta formaz. Era errezean azaltzeko esango dugu Sokratesen forma arima dela, ezta? Platonen aburuz, arima, gorputza heltzen denean, bizirik jarraitzen du eta beste gorputz batetan gorpuzten da. Aristotelesek esango duena da ezetz. Arima eta gorputza elkarri lotuak daude sustantzia hori sortuz. Orduan, gorputza heltzen bada, arima ere hil egingo da. Ezin daiteke arimarik egon gorputzetik aparte. Platonen kasuan, arima eta gorputzaren arteko lotura akzidentala zen, gogoratzen baduzue, Gurdi hegalariaren mitoan zaldi beltza desbokatu egiten zen eta istripu bat zeukan arimak gorputz batetara eroriz, horregatik
gorputza eta arimaren arteko lotura akzidentala da, baina Aristotelesen kasuan sustantziala da. Eta sustantzialena existitzeaz gain, Aristotelesek ere esango du sustantzia bigarren bat existitzen dena. Sustantzia bigarren hori forma hau izango da. Sustantzia lehenaren forma, bale? Morfe. Aristotelesek esango du hori dela esentzia, errealitate individualak definitzen dituelako, espezie edo generoa. Bigarren sustantziaren adibideak ditugu, adibidez. Sokratesen kasuan, homo generoa, dakizuen ez gu homo sapiens sapiens gara, homo generoa izango litzateke sustantzia bigarrena, bale? Sagar-honen kasuan, sustantzia bigarrena edo forma izango litzateke sagar forma. Eta baloi-honen kasuan, forma esferikoa izango litzateke baloiaren esentzia edo forma. Nola ezagutzen dira sustantziak? Aristotelesek hasteko esango du. Ezagutzea ez dela gogoratzea, Platonek esaten duenaren kontra. Gogoratzen baduzue, Platonentzat ezagutzea anamnesis edo gogoratzea da. Aristotelesek kontrara esango du, jaiotzen garenean, jaiotzen gara adimenarekin hutsean. Gure adimena tabula rasa bat da, hau da, zuriz dagoen arbela bat da. Eta nola hasten gara arbela hori edo gure adimena betetzen? Berriz ere Platonen kontra joango da. Esango du, sustantzia lehenak, mundu fizikoko izate eta izaki individualak, zentzumenen bidez antzematen ditugu, bale? Usaindu, dastatu, kitu, ikusi edo entzuten ditugu, adibidez zuhaitz hauek. Eta hori da, ezagutzarako lehen pausu beharrezkoa. Hau da, ezagutza, esango du Aristotelesek, zentzumenetan hasten da. Eta gero, bigarren momentu bat dago. Bigarren momentu hori deitzen dio abstrakzioa. Eta abstrakzioa, hemen daukazu entrenatzen, gure arrazoiak egiten du. Zertan datza abstrakzioa? Mentalki, ikusten dugunean, zuhaitz bat adibidez, materia eta forma osatua dagoela, materia mentalki separatu egiten dugu zuhaitzaren formatik eta zuhaitzaren forma edo esentzia ulertu egiten dugu. Abstraitu egiten dugu esentzia materiatik. Eta honek, bigarren pausu honek, abstrakzioak, gauzak ulertzea ahalbidetzen digu. Materia kentzean, partikularra den alboratu eta esentzia unibertsala ezagutzen dugu. Hau da, zuhaitzaren esentzia. Zuhaitz guztiek daukat esentzia bera. Ezagutzen duguna, beraz, esentzia unibertsala da, eta ezagutza ere horregatik Aristotelesentzat unibertsala izango da. Eta, bukatzeko, aipatuko dizuet, Aristotelesen teorian agertzen den azkenengo kategoria bat dela akzidenteena. Aristotelesek desberdindu egiten du sustantzia bigarrena, forma eta akzidenteen artean. Lehen esan dugu, sustantzia lehena berez existitzen dena dela, hau da, mundu fizikoko objektu edo izaki individualak direla, Sokrates, Sagarra eta Maia, adibidez, eta hauek forma bat daukate, definitzen dituena, eta hori da importantena. Zergatik Sokrates da Sokrates? Sokratesen forma daukalago. Zergatik hau da Sagarra? Sagarraren forma daukalako, ez da? Baina, forma eukitzeaz gain, mundu fizikoko errealitate guztiek ditugu bigarren mailako ezaugarri batzuk ausazkoak direnak. Hauei Aristotelesek akzidente deitzen die. Bigarren mailako ezaugarriak. Ausazkoak, ez gaituztenak definitzen. Adibidez, nik ile luzea edo laburra eukitzea daukat. Eta horrek ez nau definitzen, ilea mozten badut, nagore izaten jarraituko dut. Pertsona bate 50 kilo pisatzea dauka ala 70, ez da, loditzen bada. Baina horregatik pertsona bera izaten jarraitzen du. Kantitatearen aldetik ezaugarri bezala aldatuko litzateke, baina pertsona bera izaten jarraituko luke. Pertsona batek eguzki hartzekotan, beltzaran jartzea dauka, edo ez. Beltzaran badago eguzki hartu duelako, horrek ez du definitzen pertsona hori. Bai, akzidente bat da, bigarren mailako ezaugarri bat da. Ezkonduta egotea edo dibortziatuta egotea, ere ez du definitzen pertsona bat. Hori, bigarren mailako ezaugarri bat da. 25 urte izatea edo 50 izatea, ere pertsona bera izaten jarraitzen du, ez du definitzen adinak pertsona bat. Ze posizioan gauden edo non gauden ere ez gaitu definitzen. Orduan, Aristotelesek esango du, 9
akzidente kategoria daudela, kantitatea, kualitatea, erlazioa, lekua, denbora, posizioa, jabetza, ekintza eta pasioa. Eta hauek direla bigarren mailako ezaugarriak definitzen ez gaituztenak. Arazo bat egongo litzateke hemen, zeren pertsona bati akzidente guztiak kentzen badizkiogu, zer gelditzen zaigu. Hau da nik Aristoteles egiten diodan kritika bat, Sokratesi, adibidez, kenduko bagenio bere fisikoa eta 2 metrotako beltz bat izango balitz, edo izan beharrean 40 urte, 15 urte eukiko balitu, diotimarekin eskonduta egon beharrean, eskongabea izango balitz, eta kentzen badizkiogu bere ezaugarri guztiak, zer gelditzen da azkenean. Baina, galdera hori zuei uzten dizuet erantzun dezazuen. Espero dut puntu hau ulertu izana, eskerrik asko zuen arretagatik. Zalantzarik baduzue, badakizue emailez edo klasean galderak egitea daukazue. Eskerrik asko eta hurren arte.